naiz deabrua. Eta guain bere, de short test! Egingo izu, eta ojo, kuidau. Vale. Ez, de short testez. Gaurko honetan, Aitziber etorria eta short test etxean utzi dut. Aitziber niretzako berezia da, eta nahi nuzuretzat zerbait berezia. Bai. Mundu guztiak daki Aitziber oso aktore hona dela. Baina agien ez dakite Aitziber, zuzen bidean lizentziatura ere bazarela. Bai. Bai, eta igual inork ez daki. Baina ni bai, eta zuk ere bai. Horregatik zer pentsatut, zerbait diferentea egitea. Proposamena bat dakatzuretzat, behitu. Zure justizia zentzumena probatuko dugu. Bai, eta horretarako, gaur egingo dugu, The Short Trial! Diferente da, ni dena shortaka. Short trial, diferentea. Bai. Begira, nik egoera batzuk planteatuko, begira, hemen txedakat hau, nik egoera batzuk planteatuko, eta zuk egoera horietako bakoitza epaitu egin barko duzu. Kondena bat edo epaitu egin barko duzu, bai. Entzun ongi lehenengoa, entzun ongi. Beti bi aukera izango dituzu, eta zuk nahi bazu beste kondena bat zerbait zigorra jarri. Osa, bi aukeren artean aukeratu behar dut ze kondena. Edo zuk asmatu da, o zune duzuna. Zuten da biziko entzun politia. Baina hauze anarkia da. Kuidau, lehenengoa, begiratu. Pelikula baten sinopsia kontatzen hasi eta spoilera egiten duenari. Lehenengoa, hotxe dakazu, zigorra. Urte oso batez, txiribiton bezala komunikatzea zigortzea, edo 6 urtez autobuseko pantailetako iragarkiak bakarrik ikustea, zigortzea. 6 urtez autobusetako pantailetako iragarkiak bakarrik ikustea. Edo nahi bazu zuk zure zigorra jarri edo kondena ez, hortxe utziko dugu. Hor utziko dugu. Hori gustatu zaizu. Asko aldaude, porque kondenak igotzen jongo dira. Zenia sarratzen noan einen. Bale, oso giditzen. Suabe hasiko naiz. Bale. Beste bat, hortxe. Zinemaretoan pelikula etengabe komentatzen duenari. Ze pelmak izaten diren horiek, ez da? Kuidau, bai, berotzen ari da. Gure Aitziber, hortxe aukera bat. Beti atzetik gaita jotzaile galiziar bat izatea kondenatzea. Hitz egiten duen bakoitzean gaita jotzen hasten dena. Toma, a joderse. Edo berotzen aizera. 5 urtez, beti ondoan Manolo Lama izatera kondenatzea. Azteko 7 egunetan 24 orduz egiten duzun guztia komentatzen. Aitziber goitzeko 5 jekira gero gozaldu da komunari onda pitxekin du, horrela 24 orduz. Edo zunei batzu beste kondena bat jarri. Bai. Bale, aipatu dugu bakarrik hitz egiten dona, zineman. Telefonoak ez ditugu aipatu. Ez, gero aipatuko du. Badago, bale, ordu reservatu ingo naiz. Bai. Gaiteroa, bai, gaiteroa. Telefonoa aiatzen da jendea. Gaiteroa, bai. Osongi, beste bat. Kuidau. Zineman edo antzerkian mugikorrare... Horri, eriotzi horreia! Jota, bi esku goztu, ebai, eta ipurtzulo dizartu, Bera, barrura. Hoi baino nazka ondiok ez dite zer gematu. Euskal Herria, ondo entzun. Oik, nieske, ez ditut barkatzen. Telefonoan ezea man. Ez bakizu hitzaltzen, ez bakizu modu apion jartzen, ezea man. Ez da ez pasatzen, ordu terrin telefonin peautea zio. Eta bestela, emate mazue, hitzaltzen No. Ez ditut aukerak emango. Laiztara hautezkundea dira eta Aitziber lehendakari. Ikalene por sakaso bi aukerak emango. Esan ba. Lehenengoa, atz lodia moztea. Esan du, atzak, hankak eta bestea 6 urtez WhatsAppez audioak bakarri asoal izatea. Mezutak horrela, ez datak idaztea ez. Gutxi irutzet. Oso gutxi irutzen zaizu. Bi eskuk moztu eta mobil eskun dauken, zera, eskuoi ipurtzulo diosa. Orduan, mobila, nondik sartu, zantzu ipur... Bai. Bale. Eskuta guzti. Eskuta guzti. Ai, que calorcito. Elizegi nola esan duen, gerotak gehiago asarretuko dela, Cuidado, bai. Nik ez dut ja, oza, Aitziberren aserre maila ez dut gehiago. Nik uste dut hemen tope egin dula. Bai. Joko dira gutxalo, Elizegiri, Aitziberri, jo txalo denoi, eta nik uste ja, detzian honekin abetu du. Motxa. Bai, oso motxa izan da. Bueno, 8 The Short. Bai, dena short, akate. Dena short.